gure bake batzordeko lehenengo kidea hemen dugu, ongi etorri Treku! Bueno, Treku, itxaso, nola? Izena itxaso. Itxaso. Oain jendiak izautzen hau Treku, baina... Bai, niretzat zara Treku, musikaria, harria jasotzen ibiltzen zara, eta energia soberan konkizera joateko ere. Bueno, hortxe guaz, poliki. Hiru gauza hauek, erromerian egoteak, harria jasotzeak eta konkisen egoteak, nola erakutsi dizute gatazkei aurre egiten. Azkenen entornoetan beti ikasi behar dezu jende ezberdinakin parte hartzen, jende ezberdinakin hitz egiten, eta saiatu hartzea zure bersioik onena izaten beti eta errespetuz jokatzen. Nekasun nik bastante karakter dakat eta, bueno... Ikusten zaizu, Bai. Bai. Egia da ikasten nahola oikudeatzen, Eta nola izan dira diferentziak ze, noski, agian harria jasotzen gauza individualago bat da. Harri jasotzen beti esateak kirol individual bat dela, baina ni ez nago guztiz adoz. Osea, azkenen, harri jasotzailea bat da, baina behar du harri jartzaile bat eta erlojua manejatzen beste bat. Ze, hoiek gabe harri jasotzailea ez da existitzen. Halare, kirola dela norbeak bere buruakin gatazka bat sortzeion eta erronka sortzeitun zehoze, hoik fijo. Erromerian eta bai, gero ja konkisen ja handiago, baina erromerian bai taldearekin, badago... Erromeria oso ezberdina da. Ze, azkenen horgea talde handiago bat eta, bueno, eta zaila izatea batzutan danen artean ados jartzea. Eta konkisen? Konkisen eskerra kapitaina genula. Aritz kapi, bai, supermajo. Musika esparrura joango gara orain, Laiotz musika taldean egon zinen bukaerara arte, eta orain Itzal erromerian zaude. Ulertuta daukagu, hau zure familiatik datorrela ez da, musikari hau grin hau? Bai. Nere aita oso gaztetan hasi zan musikan, akordeonista zan. Nila 7 urte niturarola ja behakin hasi nintzen plazetan. Eta, bueno, geho beha hil nintzen, eta 17 urte nitula sartu nintzen Laiotzen. Honen arira, joango gara kalera, zebertan zerbait galdetu dizute, honen inguruan. Zein da zure aitarekin abeste zenuen abesti gogokoena? Ni hasi nintzen aitakin kantatzen rantxerekin. Ai, zupolik. Rantxerak. Gustokona esango nuke Volver, Vicente Fernández. Volver. Ai, Ez da guztien duzu, abestu pizka bat biak batera, aritzeko esan da abesten du. Y volver. Uai, zupolita! Eta konkisen ere ikusi zaitugu kantuan. Zure gurasoek bazekiten konkisera apuntau zinela. Nik abixatu nunean etxian, bueno, familia, gauzat kontatuko izuet, konkisean nua. Danakola, isilikan. Zu, konkisea? Zerta? Sufritzea? Bueno, Eta zer da okerren eraman duzuna? Moskitoena? efectivamente. Moskitoak, Bai. Jejenak daude hor, Aritz. Batzen naiz gauian lotan, eta batian nabaritu nun zehoze aurpegi gainean eroizitzaitela, eta ez begilak ireki ez ezer jata, hartu bitxua eta kriston kakata zarra olakoak. Uletxoekin. Esan duzu bakoitzan, kakata sartzen zaitorrela. Gauza bat barruan. Etxean ez zuten espero konkisera joango zinenik, eta harria jasotzen hasi zinenean, espero zuten ala ez? Inorrek. Inorrek ez da. Inorre, etxian esate zidaten, seituan utzi behar dezu. Joizu eroaiziak seituan utzi behar dezu. Harri jasotzen hasi eta handikan gutxira, entrenatzaileak deitzen hau behin. Txapelketa batea apuntatu izuta, Txapelketa, zuk apoiatzea zut esan zian, itxaso, a muerte. Eta zinean entrenatzen eta eukinun lesio oso potente bat. Non? Bai, jasotzen hain nintzala, belauna atean nun. Ai, Dios. Bai, harrila eroizitzaiten hankagainea, hankutsik nion eta ezur guztik puskatu nitun. Wow. Ai bat, Dios. Bai, zezuk egiten dituzu 50 eta 60 kiloko harriak jaso. Harri txikik, hori da. Hori da, eta gainera... Bueno, txikiak. Txikiak, bai, txikiak zuk dira. Saioaren hasieran itxaso hitz egin dugu nola batzutan abestiak erabiltzen ditugun zeharkako mezuak bidaltzeko jendeari. Eta kalean, haien iritzia galetu ditugu. Ea ber, haiek ere bai, behatze dituzten horrelako zeharkako kantak. Bale, nik erabiliet, agian nola gela nola bakarrik entzuten musika hola, letrakin pentsatu etela pertsona baten, eta zait, bueno, igokoen. Egia esan ez. Nik egia esan ez inoiz erabili. Egia esan nik askotan erabili dut abestiak historietan, adibidez nire sari bidaltzeko edo nesekin ligatu izateko, dola urte batzuk hori asko erabiltzen nun. Ni maite mintzen nahi zenean idatzi mardet. Hori oso tipikoa da. Baina norbaiti heltzeko? Heltzeko... Nik ez dut egin norbaiti heltzeko, Bueno, Sorgina. bale.